Rokaleko arrantza eremuari 56. hondartza esaten zitzaion. Rokalaitzaren eta Santa Kilda irlaren artean. Antza hasi ziren arrantzan 1979 urtean arrasteko ontziak. Nolapurteak izan ziren rokaleko horiek aldetuta, onak esan zuten hau betean Leonitu Arte eta Paku Uranga patroi zaharrek. Mutrikuko portuan izan nuen hitzordua beraiekin abuztuan. Leonek gure aitaren enpresa berean egin zuen lan, baina besti ontzi batean, Toki Alai izenekoan. Pako berriz Legorpe Txalupakoa zen. Hasieran 3 laguntzi baino ziren joaten bertara. Arrantza maparik ere ez zegoen. Errutako kartak baino zeuden, baina zekiten non zeuden hondartzak, non haitzak eta non arraina. Beraiek egin behar izan zituzten mapak. Nik neuk ere gogoan dut nola egiten zituen kartak aitak etxean. Errotuladore urdin, gorri eta beltzekin imaginatzen zituen itsasere muartako ondoak. Zure aita zen arrantzan onenetakoa, baina gezurrak esaten ere jaioa zen. 3 laguntzi baino zebiltzan sasoi hartan. Goizeko 8etan eta arratsaldeko 6etan zabaltzen zituzten irratiak. Bakoitzaren arrantza nola zijoan esatea baina beste kontu bat zen. Zure aitak malezi handia zuen. Horren gezurtia zen, ezen behin pentsatu genuen, gainontzeko ontzietakook ez geniola irratitik ezer esango. Arguri galdetzen zigunean, gu isilik geratuko ginela. Ez geniola esango, nondik eta nora genbiltzan, esan zidan Pakok.